Kaixo, gu bigarren mailakoa gara, eta Edurne zuri antzestuko dizuegu, espero dugu asko gustatzea. Bazen behin gaztelu eder batean, errege eta erregin bat bizi ziren, eta haur bat izan zuten. Haurra oso polita eta txuria zen, elurra bezalakoa. Horregaitik Edurne zuri jarri zioten izen. Gaio maitxo polita daukagu. Azal txuri-txuria dauka, elurra bezalakoa. Edurne zuri jarriko diogu izena. Bai, oso izen polita da, ados nago. Zu bezalako aurre, lo egin dezake. Ia zira zerua pintatzen, txoriak lotan daude, agizta berandu. Ia ereka erdia erandu, txoriak lotan daude, agizta berandu. Ia ereka erdia erandu. Egun batean, erregina ona hil zen. Erregeak negar asko egin zuen. Erregina hil da! Edurne zuri amarik gabe zegoenez, erregeak beste emakume batekin ezkondu zen. Ni naiz erregina du. Erregearekin ezkondu egin naiz. Bai polita naizela izkirutxo ezain. Zein da errezuma honetako emakumerik politena? Zu zara politena! Ja. Urte asko pasa ondoren, Edurne zuri neska handi batean bihurtu zen. Ni Edurne zuri naiz. Erregina Edurne zuriren enbidia zuen, horregaitik beti galdetzen zion ispiluari. Zein da erresuma honetako emakumerik politena? Edurne zuri da politena! Edurne zuri hilko dut eta ni izango naiz politena! Benantzio! Bai, nahi izatera. Benantzio, Edurne zuri hartu eta eraman basora. Dan, hila esasun zure zanetara. Edurne zuri eta murroiak basora joan ziren marrubiak biltzeko aitzakiarekin. Edurne zuri guazen basora marrubiak biltzera. Ederki, Benantzio! Edurne zuri, hil egin behar zaitut. Niri, zergaitik! Erregina agindu didalako. Ez mesedez, Benantzio, ez nakazu hil. Pena ematen dit, baina zoaz da zora eta ez bueltatu gaztelura. Bale. Edurne zuri bakarrik gelditu zen basoa. Nora joango zen beldurra zuen eta negar asko egin zen, baina batean han urruti etxe txiki bat ikusi zuen. Etxe bat, ara joango naiz. Nor zara zu? Edurne zuri naiz, basoan galdu egin naiz, eta zuek zentzuk zarete? Ni marmartxo naiz. Ni zorion naiz. Ni beti lo naiz. Ni makaltxo naiz. Ni jakintxo
erresuma honetako emakumearen politena? Edurne zuri da politena! Edurne zuri hilko dut eta ni izango naiz politena! Sagar honi pozoia sartuko diot, eta Edurne zuriri emango diot, eta Edurne zuri hil egingo da! Erregea amonazar batez jantzi zen eta ipotxen utxera joan zen. Egunon, politori. Nor zara zu? Amonazar bat naiz ura nahi dut. Edan amonatxo. Eskerrik asko, Dori Sagar eder hau zuretzat. Eskerrik asko! Jan, lasai. Azkenean, Edurne zuri hil dut. Handik pixka batera ipotxak etorri ziren lanetik poskoz. Gure etxera gatoz. La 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 la. Non dago gure laguna? Bazen bilatzera. Hemen ez dago. Hemen ez dago. Hurrengo egunean, printze bat pasa zen ipotxen etxera. Neska bat hil da! Bai ederra den, musu bat emango diot. Non nago? Edurne zuri zizta eginda! Gora, gora! Nahi duzu nirekin ezkondu? Bai, guazen gaztelura eta han ezkonduko gara. Yupi, yupi! Erregina gazteluan Edurne zuri Sagarra jandu. Orain bai orain, ni izango naizela politena. Izpirutxo ez aindak. Zein da erresuma honetako emakumeei politena? Edurne zuri da politena! Hilda dago eta! Ez bizira eta gaztelura datoz printzarekin ezkontzera! Edurne zuri hilko dut eta ni izango naiz politena! Hurrengo egunean, printze eta Edurne zuri ezkondu ziren. Erregina Edurne zuri behin eta berriro hil nahi zuen, baina ez zuen lortu. Ospa! Ihes egin zuen. Erregeak printzeari bere korua eman zion, eta denak pozik bizi izan ziren.
plazan. Ni Lucia naiz. Ni Maitane naiz. Eta gu untxia eta koroaren papera antzeztu dugu. Ni Enara naiz. Ni Mare naiz. Eta Maurraren papera antzeztu dugu. Ni Irene naiz. Ni Oiar naiz. Ni Edurne Zuriren papera antzeztu dut. Eta ni Printzeren papera antzeztu dut. Ni Duren naiz. Eta erregean papera antzeztu dugu. Ni Paula naiz. Eta gu narratzailearen papera antzeztu dugu. Ni Jule naiz. Ni Naia naiz. Ni Garazi naiz. Ni Blanca naiz. Ni Leina naiz. Ni Mire naiz. Ni Ikar naiz. Eta ikutzen papera antzeztu dugu. Ni Alexander naiz. Eta ispiluaren papera antzeztu dut. Ni Lourdes naiz. Eta Benantzioren papera antzeztu dut.